Bombero lanetan ibili zara besteak beste. Bai, hori, bakizu olako gauzak zazuenien, bakizu zein da zure lana. Osea, mangariatara eta alde batetik bestera. Barreguri emondost ikusten gebitzelan, Josemi, hau da, ja publiko da lagunak ez. Oso berezixa da, normalin izaten da asteburu bat reserva bitzen dozula, esaten dozula, bueno, noiz da? Osea, ja hilegatze batzuk lehen hau, ja jonekin kontaktuan jarri eta... Justo, jarri nintzen baskaltzen eta mobila, klen, metek esaten da. Tormentak eta torrumoiak eta zaki zer. Kaixo, Jon. Kaixo, Tiber. Zelan zaz? Oso kantzauta. Ordu gutxi. Arrasate Blues bukatu dala 8. Oso kantzauta. Bai, oso kantzauta, bai. Egisa esan oso kantzauta nau. Bihotza pozik? Oso posik. Hori da konbentzetan dagoena beste guztia, ez? Bai. Holanda. Dana ondo fanda? Oso ondo fanda. Zute txiki batzuk egon diet artien, zute musikalak esan gure, eta azken orduko kontuak, bestelako zutiak ez. Bai. Betik egoten die loko gauzak, egisa esan, normalien gauza txikinak eta egoten diela, normalien, azkenengo momentuko gestinokoak, baina, aurten aukido, zute handi bat, igande goizien. Zuzenien kontako dugu hori, edo fango gare. Fango gare, helduko gare. Baina itzalita. Zu hori be. Bai. Beste asko. Bombero lanetan ibili zara besteak beste. Bai, hori... Bakizu olako gauzak zazuenien, bakizu zein da zure lana. Osea, mangariatara eta alde batetik bestera. Eta bakitu zelan gustatzen jaten niri podcastak hastia, ez da? Bai. Eta lako, ez da azterketa bat, baina bai aprubateko koatzen laguntzen zuna, orduen. Goiaz? Rekortan dauketa, urten osak. Galdera zerrendakin goiaz. Rekorra daukatzu, orduen helengo galdera derrigorrezkoa. Zenba kilometro egin ditxosu urten? Ia 60. 60. Bai, 58, zerbait. Lehenengo kalkuletan eta... Eta hori hasi zan, ostiralian sordutan. Ostegunien 7. Ostegunien 7 markatu. Hori da. Bai. Eta bukatu zan? Atzo 9. Atzo juntzeko 9. 60 kilometro. Eta ez naz joaten eskoreatzara, arrasaten geratzen naz, hotelien itxen dutelo... Akitza da maletiak egoten zen azte buruan. Bai. Zer normalien logo oso gutxi txendot, imaginatu hori beste galdera izango dala. Horrengo galdera, zer bat ordu egin dozulo? Ostegunetik ostiralera usteote 4 ordu eta piko inabelalo, ostiraletik zapatura 2, zapatutik ikandera beste 4. Bai, oso gutxi. Bai. Listo. Bueno, hau podcasta bukatzen duzunien hogera mesedez. Bueno, ja goxien egon naz, eta gaur eguna libre dauket, lasai biliko naz, eta pasoko hau bai. Zenba kontzertutan izan zara? Danetan. Zenba die, guztira hortaz? 16. 16etan egon zara. Bai. Batzutan gehiago, beste datuan gutxi hau, baina egon... Eta gonzara baten lasai entzule moduan, edo ez? Ezinezkoa. Baina gozatu duzu? Asko. Alegin du nintzen ataldien, azkeneko kontzertuan, izan inbiot, festivaliz duten gauzaben bat. Auki bat taupan, jarri eta kontzertu ikusi. Danak zutik ikusi dituzu? Bai, danak zutik. Eta jarri nintzen 5 minututan, eta 5 minutu pasau, eta jarri nintzen bueltatxo bat muten aurrera, eta begira, eta ez dakizer, oza, beraz nabin lortu. Igual, beto, jarri txegon eskeulo, igual. Ez, baina min asko nuko ina gorputzen, eta... Mobiru bihar. Hori da. Zenbat urbotilla, Coca-Cola edo bestelako freskagarri? Ostra, bero indau, Urretxeatik. Bero indau, bai. Ura... Urretzen samurra izango, kudeatzia berua, ez da? Zangure dut, azkenien guraro ez... Bai, adibidez, hori da, ezin nahi ezer. Bueno, azkenien adibidez zapatu guardiko kontzertua eta ratzaldeko lehenko kontzertua bero asko zauen, egisa da Monte Pareko arbolapeta montu hortan, gutxienez musikariak keizpeian da, betik aize pizkatxo bat egoten da, eta gutxienez musikariak gustora goten die. Guk beste kaldien gusten zan, ez? Keizpeia dauen lekutan jende asko, eta guraldi, eguzkitza zauen da, eta beste teknikoren bat. Orduen, zenbat urbotilla? Asko. Zagun hauke, igual,
sortzi amar egunero, niko zengo egunero. Bai. Janin juzu zehose? Oso gutxi. Oso gutxi. Gaurlo eta janin bio. Hori bai. Zema bezarka eta zema musu? Jo, ato asko. Bai. Hoteleko kontzertua bukatu zanien, eta horre egon nien aurkiza jasotzen, eta jende asko etorri zan gauza politiak esaten, eta jo, kriston ilusinia etxen da egizatzen. Ados. Kamiseta saldu dia? Bai, saldu dia, ondion badaz. Beraketan dia? Bai. Ustegunien azkenengo kontzertuan, horreko dugu erosteko aukera ondion. Hori da. Ikusentzulei esango dutzago, Arrasate Blues, 8garrena, Ibai Arte Merkatari Elkarteak antolatzen dauena, Arrasateko Udalaren laguntzarekin, eta bestelako kolaboratzaile garrantzitsue askorekin, ez da bukatu. Mamina nola baitz baina egitarauan bertan, beste egun bat geraketan da. Ostegunekoa, helduko garela, hori kontatzera be. Barriketan bagabitz gustora, gugolan azten garelako, baina 3 lagun bat dugu, eta asko ezagutuko dozue. Musika kontuekin akaso ez, baina denda kontuekin bai. Itziarre Uri Arte da, Loramendi Kirolak dendakoa. Bai. Betikua, ez da? Bai, hori da. Betikua. Dendan egon zera ero, kalien egon zera ero, danetxeko aukeri ukiduzu? Apurba bat danetik. Danetik, bai. Osondo. Gustatzen jatzu anteloatzen dozuen jaialdixa, zezube tartien zauz? Merkatari Elkarteko. Asko, gustatzen jaku pilo bat, merkatari asko ez, baina oso berezixa da, normalin izaten da asteburu bat reserva bitzen dozula, esaten dozula, noiz da? Osea, hilabete batzuk lehen hau, jonekin kontaktuan jarrita, ze asteburu da aurten, da tal, da itxaitzuzu planak eta gauzak apur bat horren arabera, ez? Zerta jaso dozuna? Sensazioak oso onak. Egisa da beroin jauela, eta hori handicap bat da, baina sensazioak oso onak, ez? Gainera, nik bebai daukot errelazioa bebai dantzan itorten dien Gasteizeko jentiakin eta hori dana, eta beraiek oso pozik etortzen diez beti, orduen beraiek bebai esan duztie, urtero moruen oso ondo antolatuta, oso ondo jundala, eta kontzertuak be... Esan bida, Itziarrek gu hasi aurretik beraia dante itzen zaben, zuin dante itzen zabela, eta beti egun da mundu hortan bebai sartuta, beraz, badaki. Eta zelako politxa dana ikustia musika estilo hau dantzan? Bai. Oso politxa da. Ez dakit samurra dan dantzan itxeko. Ikusten dozun enien, emuten da oso samurra dala, neri behintzet ikusi naben lehenako aldixen, pentsa joaten, erresa izango da, erresa muten dago, ez da? Jonek beba dauka apurtxo bat, esperientzia apur bat, Baina muten dago erresa baina, ez da lako erresa, loko, peske, bai egisa da, eta esan biot, betik Arrasate Bluesera etortzen dien lagunak honek talde hau, dantzari talde hau, gauzak asko erresten dauela, ez? Ez nerekin bakarrik, baizik, eta Arrasateko jente edozein animatzen baldin bada, apur bat irtetzera, ero dantza apur bat itxen, eurak laguntzen dabe pila bat, eta eurak oso ondo dantza itxen daue, baina itxen daue, zeuri bebai errestu edo, behintzet eroso sentiru, ez? Bakoitza bere nivelian, baina, Eta orduen, Gainera urten jende asko animo da. Bai, Lazy Blues di eurak, bide batez. Bai, Lazy Blues, eta eskoetako jendea zauen ikastaroan, eta jende asko gontzan hor Severo Altubeko keizpenetan. Bai, urtero itxen da gainera, ez da, hori urteroko gauzie da, urte batzuk diez, etortzen diela eurake taldetxo bat Gasteizetik, eta gero, Arrasateko jentiakin apur bat, asko deitzen da baten zinuan, ikuste dut, ez da? Bertatik bastan dana zapatu eguarra izaten, zapatuan goizoko amaiketan izaten da normalien. Portaloian. Bai, aurten Severo Erundu. Bai, horre ikusi dut aldaketa batzuk egon diela, azken orduko aldaketa, pentsatzen dut, kerizpearen bila izan dela, ez? Kerizpearen bila, probasun edo aldatuen ziren, lehen zan dauna, azkenenko zute... Hori da, zute txuak. Hori da. Baina gustora ebilizara, momentuan gustora ebilizara. Oso gustora. Izan danaren zati bat erakutziko dugu, izan danaren dana ezin dalako erakutsi, bestiak beste hori da, betik esaten dugu moduan, guk aurretik egiten dugu, holako menutxo bat aurkeztu, eta gero dastatzeko gonbidapenain, eta gero erakutziko ditugu une batzuk, eta ondo pentsetan maldin bakatzen, ostegunien hasi izan berez,
Bai, nik uste dut ostegunea oso berezi izen zan. Ze jenteak ezaben espero olako kontertua. Ze egisa zan, Hace the Band ez daue itxen, gainera, bueno, Asier Cresporen proiektu bada, ez dut esan berekin itxen du broma hau ez, berak hace bere izenak die, bere inesialak die, eta ez dut esan bier inglesez, nahiz eta The Band jarri, Asier Crespo da. Asier Crespo, hori, aurreko podcastin, eiz esan gauen eiz, hau da hace. Berak nahi bau, broma askitzen dute. Nahazketan dau, musika amerikano mezkla asko, bai countryra faten da, bluesera, rockera, baina elektronika bizkatzora hartzen dut, eta izen zan neko inkegoarria. Eta jende asko ikusten zanan, esaten, wow. Hau zezan, bai, gaineratea talde bat oso gutxi joten dauela, ze Asier teknikoa da, pianista bet teknikoa da, bakoitzak bere enpresa dauko, eta horrendako kontzertuak egitea, nahi da esatea, ezin dauela lain egin. Eta, gauza bestiakin, normalen arazoak egiten dabe kontzertuak egiteko, eta, mobitzeko alako proiektu bat. Ba, eta olako proiektu bat mobitzea normalien zaila egiten jake. Eta, jende asko gontzan buenuenuan, eta jende ezauen oso pozik. Eta eurak geixau. Eta gero, esan gauen, Kanadaetik ekartzen gauela Dave O'Connor, Asierren lagun mina, eta bera oso ondo pasau zaben. Gerea bugatu zan, jendien artien egon zan danekin berbaitzen, eta gizer, beraz, zakiz, formau zan Kriston girua. Kriston girua. Hori holan hasi zan. Holan hasi zan, bai. Holan hasi zan. Eta hasiera, gero, akaso okertu inleken, normalen, hasiera bat hona izetia, bada ez da, gorako bidea markatzen dauna. Hori da, bai. Hora, azten zaren nien beste korpotzak izan. Azken ziren zan, apostu personal bat. Nik ikusten bene hasiaren proiektua, eta nire justo jaten, baina, zan da, proiektu arriesgatzua da. Elektronikara faten zan pizkatxo bat, nazketa asko dauko, eta, oso pozik. Hola izan, baina barriketan biharrin bakarrik eguako txekua, hor danetik egon zan, aurretik komentau izan dugu moduen, baina nik uste dute honena eta erakustia. Eguako txeko momentu bat. Zeukarko iztuko dozu, zeintzuk dian, lau emakume hondik, posgarren bat, getxu jakiena ontsekusiko dugula zein. Eta zian? Defem, vokal jazz. Hori beste apostu bereziz esan, ezkenien blues munditik kanpo daz, jazzera joaten dira, vokal momentu horri daukiena, eta hori oso bereziza da, eta nik uste dute oso ondo gurtu. Eta hemen egon zan, askotan esaten dugu ez, elkarlan asko sortzen dira, batzutan bile faten diren elkarlanak, hau bile famarik etorrin ja katapultaturren turrekin batera, ez da? Bai. Entzungo ditugu, eta ikusi bai. Just
laukote formatuan izen bizana, 7kote formatuan, eta idoia zunen di. Joerekin. Hori zezan, azken orduko kontu bat, edo... Ez. Hori baikitzun zuk. Ez gion kontatu, Hola itxen da. Bai. Ondo dau, oso politxa da, holan, naz eta ustez, dana kontatu dozula pentsau, ez. Baina betik esaten dut, la kontetan eze bez. Betik esaten dut. Beti da. Gauzak ez dutela kontu bier, eta urte mizala kalera ikusteko. Proiektu polita, Oso proiektu politxa. Musikeneko launeska, bere proiektuarekin. Bai, hor ikusten da, eros erreztiela, honei, kantatzeko moduan, eta jan ikustot, ez kantatzeko moduan, bakarrik, mikrofonoa batzeko modua, mugitzeko modua. Eta, ez dakite, zuke ikusteko aukeri esan zeben hau. Ez ikusi. Zurrengora joan zeinan. Honen inguruan, izango dugu, jentia guztau jakola. Bai. Hau ikusita, ja. Eta irudixek dana esaten da biela, ez da? Bai, ni pentsun dutena, desde luego, oso politxa gelitzu zala, eta, oso konzerto... Honek aurrekoen, olatzurkiak esaten eben, eta bandet horren, honek egonda eusen hemen. Amaian zokian. Neu seguro izan zan udazabal baten baitan, edo negu parteko kontzertu baten. Honek egonda da, uste zango neuke, oinatin kalean begun dauzela ondala urte batzuk. Baina, argi dauena da, honek ikesten jarraiketan daudenak diela, eta batetik bestera, ondion be pausu bat gehiago itxen dabiela. Gozua besteko indartsua. Izan buru bat ipintziarren. Bai. Topera fango gara. Venga. Talora fango gara. Eta hor Red House eta irudixak baditzugu, baina entzunengo dugu, itziar gero zuri emongo dututitza. Every time you got out on the street, what can it be? You never know where it comes from. You never know where. And the thing you need is the feet that you started to believe. Barra gure emondoz, ikusten gebitzelan, Josemi, hau da, ja publiko da lagunak ez. Bai, horre dantzarixak. Zer da, urtere etorten dan bat, edo... Bai. Kanpotik etorten dana? Bai, honi gaztizeko adie. Bai, ja esagotan dau. Bilboko torten da jendia, herri alde askoteko. Zara, bai. Irunetik, Zara eta honek etorrek dia, bai. Ja, nunguak eta aketxe bere izenaken. Bai. Eta itziar, talde ustot asko guztagatzula. Bilo bat. Inzauen, sortu zan giroan digustot oso berezixa, eta upa inguruen, eta jente asko urbildu zan, da gero urbiltzen zan jentia, etzan handik mogitu, kontzertua bukatu arte, ez da gitzu, porque ni fijetan ninguen, eta zan, beste batzu, eta egisa da, izen zala oso politxa, oso berezixa bebai, nik usteot, Francisco Simonek eukiza dala gitarra jole oso famatua bere, eta, artista bat. Amerikatik etorten dien proiektu askok, hau hartzen dabe Europan berakin joteko jiran. Da itzela, eta Big Brothers, Blues Brothers, eta talde pila bat, etorten dinen bera beti joten da eurekin. Da, blues munduen, gitarrera eta Europako honetarikoa, edo honena, edo, Espainiako telebista denetan ibilitakoa, eta programa eskotan. Hori da, kaigako el reverendoko bere garaien, ez da ditzu, zauen da talde bat, hanbe bai jotako. Talde kidia zan. Bai, eta gaina tipo bat, Etxako mokua, Jon? Bai,
Oso gertukua. Eta txisteak kontetan artista bat. Eta daz bideo asko, ze esteneziotik salto inzauen, berak ez dau jotzen gitarra, zelan da, kable barikuak. Zesaten dau, ez dotzala muten berak nahi dauena. Eta beti kabliakin. Kabliakin. Eta kabliakin alegin duzan, tapa barrura sartzen, kaina bat hartzen. Mejako nintzen. Eta atarzetuen kaina bat, eta tapan egoten dan bankotxo hartan, egon zan, kaina eraten eta joten esku batekin bakarrik. Gero egon zan dantxa itxen andra. Espektakulua musauen. Gero dantxa itxen andra bateaz, bai? Gitarra, hori da, denbora dainen, gitarra joten, Eta harmonia jarraitzen, zabitzen, espektola itxen. Claro. Gitarra jole olako batako itxea, eta jente dena zaunan, bueno. Bai, eta gero esan zaun gainera, datorren urterako kable luzio ekarriko daula, ze bera gure huela, bera sartzia taberna barruraino gitarriaz. Eta, bueno, inzamen beste komentaritxo asko, eta oso, osea, nik uste dut... Bai, adibidez, claro, Espainiako partidua zauen momentu hortan. Eta errepente zaten zabenez, taupa bea tabernak izo, eta, konta. Bueno, sartu zen taupara, zezer eskatzera, eta antzadanez ikusi eguena Wimbledoneko tenis partidua euela jarritxa. Eta gero berak mikrofonotik esan eguen, sartu zela pentsetan Espainiako partidu egongo zala, ez da hitz? Eta ikusi bela, eta oso egixe esan, eta gero esan gainera, Wimbledon zauelako, Wimbledon espasan egongo, igual kurliko kampeonatoren batero egongo zan jarritxa, eta nik uste jentiakin gelditzu zala bera espontaneidade horrekin, eta oso gertukua, eta nik uste hori jentia ben ikusten zala, ez? Eta igartzen zala. Eta oso sensazioa. Pansan urtien zugarraiekin etorri zan. Zugarraiekin. Bai, pansan urtien zugarraiekin etorri zan. Horra ziginen, aterpen, gutxi gara, laurden gutxi baten, aurtengo kontzertuko negoziazioak. Oso ondo. Eta urrengo urterako negoziazioak egon die? Gande goxin ez eginen. Beste proiektu batzuk. Bai, bale. Aprovechen bide, atoten deanen jendia, aprovechen bide. Nahiz eta gero un telefono auki eta ala, Eta jentiak adierazten dutzu berriz nahi dute torri talakuak. Bai, adibidez, Francisco Simonen kasua, gabitzela berbeitzen. Zausten, fanzan urtien, zausten egon zan hemen, egon zan gero jamean, eta hori, eta zausten zuk nahi duzunelako hemen nau. Aztu, zausten gainera, aztu diruaz, nik fatenaz Europako festival ganetara, handixetara fatenaz, klaru dauket, eta hor enbute guztien nik eskatzen dutena. Hortiketako soldata. Hori da, baina zuk deitxe moztazu, hemen pasadoten moduen, eta zelako giro hona dauen eta zuk deitxu eta torreko naz. Eta, hor dago ez etorri da. Osa, ez bakarrik berbain, baizik eta gero egin. Itzia, hau 8. izen da. Bai. Pentsatzen dut oin 8 baino, akaso, 9 urte atzeren eskero, eta hau ideia hau plazaratu genien Jonek edo, Jon da beste batzuk, Ibai arten ze sentsazio sortu zen, harridura, ilusioa, bilurra... Juntan zauen. Zuzen gozen. Bai, baina bueno... Onja badakigu zer da. Bai. Baina orduen ez. Bai, ez, baina importantiena da, nila ordurako ja festivalan inguruen ez ebez. Baina Jon ezauketan hauan apur bat, eta orduen ja, berak itxen dauena da, hori zaila ikusten dozun hori, ez da, gainera ez da gure mundua, da gauza bat ordura arte entzala eta guk ez gauena ezauketan orduan. Gauza askokin pasetan dan moruen, berakin bereziki, gauza bat, zaila komplikaua esaten dozula, baina zelan, ez dakiz zelan itxen dauen, baina errez ez, porque ez da erresa, ni mucho menos. Danta moduen. Oso zaila da. Danta moduen. Mutu nabela erresa da. Hori da, igual. Baina, nik uste dut hau dela oso komplikaua, baina, bueno, urtetik urtera ikusten da bere gestinu eta berak zelan erundaben gauzak eta zelan indaben gauzak, azkenian emondotzie bera, arrazoia ez, baina ziren dudak, noski, dudak beti, baina konfiantza osua, nire partez behintzet, konfiantza osua, ze badakit azkenien berak dauken gaitasuna loko gauzetarako, eta pozik zauzea. Hombre, Eta jarraitz, arro. Bai, azkenien da, merkatari elkarte batek emoten dau betik itxen dauela gauzak beretako, ez dakitzu, ezke itxen daue hori, ez dakitzetako, eta egisa da, gauza asko, itxen dugula, baina gehienetan ez da izeten gu tazpentzetan, baizik eta bezerua tazpentzetan, baina kasu honetan da, herri guztixaz pentzetan. Eta gero gainera, naiz eta blues festival izen, nik uste urtiekin
aurrera, ez da, eukidauela, ja dauzela jorratzen beste estilo batzuk, beste gauza batzuk, lehen zan jente tipo bat, oin eske nik uste dut, azkenen gero eta jente estilo geixau batzen da bilela, ez, momentu honetara, zatik bera bezaiatzen da, apur bat musika estilo desberdina jorratzen. Bueno, hori da joeria orokorrian, ez da, Jon? Nik uste baiet. Bai, nik esan bihot, azkenien hori ez, nik lehenko aldiz komentatu duten zein bihoten, ebentura bada, kontatzia ze nire buruen ze dauen, nik ulertzen dut. Nire burua da, bueno, nahiko... Bai, zabala, esan dugu. Bai, eta karo, gero espliko, famizara junta batera, normaliz da hori nitzen nelako gauzak, proiektu bat esplikatzea, eta... Claro, euren meritua bai da, baiet esatia, eta esatia, bale. Konfiantza hori ez, konfiantza hori importantia da, Jon. Nahi gota hau itxia, eta esatia, bueno, bale, guazen, ingo. Bai, eta da modu bat, apur bat bebai den, osea, merkatariok hortik urten eta ez da ditzu kalera ataratzeko, eta beste ikuspuntu bat... Eta emuteko, bai, azkenien da emateko modu bat, ez? Herrisei eta herritarrei, eta, bueno, eta kanpotik gure dagoen nahi dortia. Ba, hola izan zen, modu baten izan da egu bakoitza. Ez dakit egu bakoitzian badogun zerrei xaue konta, edo zapatura ingo dugu. Egu bakoitzekoa gureko nauke Jak Electric. Ez da itxugu oin irudirik erakusteko moduan, baina, bueno, gexen bat aurreko podcastian, Iban Larrebu, berak zenzo Larrebu, hori da. Hemen egon zen geurekin, bateri xakule Jak Electric, Jak Electricek igez jo bi euen, atzen orduan bertan bera geratu, baina zango neuke batokita ordu berian, ez da? Bai. Eta ondo. Oso ondo. Oso ondo. Entia gustora. Bai. Teurak? Oso gustora. Bai, gaina esaukien hori, ez barruen fansa urtien zizabena. Garantzatxu daukien. Bai, eurak esabien pentsetan berriz ditzuko bela, azkenien, bueno, ez? Eta oso posik zeuzen, oso posik. Gaina, anera guta txiki bat egon da, ez? Oindala, hortzain da, 3. aldiz, Burdioseko argazkilaire bat etorten da. Bai. Bai, eta etorten da urtero, 3. urtia, eta gero idazten da, bere argazkilanak publiketan ditu Facebooken eta Instagramen eta gero idazten da Frantziako medio baterako, proiektuan budiz. Eta kaso honetan, bueno, bera, ez daki zerrez, gaztelera, bueno, bai, ja, poliki, badabil, ez daki gauzak eta esan honetan. Etorrez etxez nirekin da, eta betik etortean iratzien, eta, karo, erunotan, Iban eta Luis, Luis landazetik, eta izionotan, eta esan honetan, Iban, itxosu, hasi franteses. Eta, irurokan franteses, me behitzen irurokan, eta tipo holon eitzen hor, frantesa, eta esaten zuten, mezu bat, Frantziatik nahi bozu zerbait, talderen bat, holan, badauket ezagunak, eta ez dakiz Baitxu, gura barek horbe kontaktuak inzaben, orduan, eta bakarrik, hori, bai, erugotia, hori, zakenen badakitzen den frantzesa oso jende gutxik itzen dauela berba, normalin berak ingles zehose badakita moldatzen gara, eta moiakin, da moldatzen gara, eta baina, karo, frantziako berak zauen espero, frantziako talde bat egotia, eta frantzesezi han egotia berbaitzen, eta oso posi zauen. Eta Ibanek eukan ilusinua beste talde batzuk ikusteko, da ez dakit emongozten denporia, eta zuk, bai, emongotzu, izan hauen? Bai. Eta kosatu inauen publiko moruan be bai. Bai, Jonas Molina ikusten ikusten hauen, eta Red House momentu etxo batzuk bai egon zan. Ados. Eta Jak talde horretako buru, gustora ibilizan. Bai, Jaime oso gustora. Jaime, oso ondo. Bueno, nora ingo dugu salto. Zapatura fango gara. Zapatura. Zeuk hartu hitza. Zapatuan danetarik egun zian. Bai. Bakasik esango dugu, bueno, goxien goxez, baina eguerdi txike azitxa. Borroma bat egon ginen iten, bluzatego Xabi bateri jolea, honek Iruneko talde bada, eta hasi jaten esaten ez, normalien bera festivaletan askotan egon dela, eta ez dakiz ez proiektu honekin, proiektu hau oso berriza dela, beste proiektu batzukin eta lan, eta betik direktoriak eta lan ikusten daula estresautan moduen, txixoka, eta nire ikusten zuela ez da, neko lasa, barra egiten, nik nesgatu guztetan igertzia guztien, ez? Eta erdi borrometan, esan honetan, bueno, baina ikusi oso, direktoreat, festivaleko ez dozun ikusi, behin bez, eta zen entzen da, entaitzen.
zauen tipua barrezka, tío. Osa, barrezka, eta behagitz, bialdu zabela bideoxo bat, bateriako taldeen bat dagoela, eta noan bikoteak, erantu zuetan, joan da, bakit nuzazen arrazaten. Ze moduz noa? Oso ondo. Gustora, kozatu inauen. Bai. Korista edo korolanak itxera etorri zanen guan. Bueno, bai. Etorri da, aurretik lehenengo hau bitugarren podcasta da urten egiten duguna, lehenengoan gonbidatu geuen, eta orduentxe kontatzen gaben 3 aldiz etorriko zala, justo debagoienera aste gutxi bartuan, eta formatu edo estilo edo, hau da, emanaldi ezberdin bat itxera. Eta gustora ebili esan. Oso gustora. Eta noa gainera da, nik uste festivaleko parte Bai. Parte bat, norduen, ez da beste simbolo bat, ez? Bai, nik uste gure banderako bat bera da. Osa, eskenien kanpotik zoean, bera kanpuen dauenien, Barcelona asko joaten da abesten, eta Valentziatik zetorren. Berak ondo saltzen da, Barzate Blues. Oso ondo saltzen da. Bai. Eta jendeak idazten duztenien edo gure zaretatik, betik esaten duz, eskenioakin egonaz eta bai. Oso, ondo. Zapatuan Gonzalo Portugal bai gureko noke atxatu. Venga. Bueno, nik espeituko noke, Jaisi Jumpers Bilbotik zatozen, eta jendeaniko harrituta geratu zen. Ze haurek rockabilira fanzien. Hori da. Saxoak protagonista izaten, rockabili, eta jendia asko guztua jakome proiektu hau. Ados. Bueno, nik Gonzalo Portugal esan dotzut, baina hurrengora salto egiteko Gonzalo Portugalen inguruan zerbait atxaketako? Bueno, bere proiektuakin etorren. Bere proiektuakin etorren, Gonzalo Portugal bere... Ezauketan da Barzate Blues. Bai, baina, adibidez, Gonzalo Portugal, eta eurak esan zabien estenatokien, Gonzalo Portugal da, noa jende kentzen gitarra jolea, baina Arrasate Bluesen ezagutu ziren. Betxu. Ze lehenoko aldiz noa torri zanean, igozan abesti bat egiten Mississippi Queeneko Inesekin, bisak ziren korista Gonzalo Portugalen proiektu honetan, eta hor Gonzalo josaun abesti bat, eta hor ezagutu ziren, eta hortik, begira, proiektu bisetan batera doiez. Eta Big Daddy Wilson, hori da errigorrez. Ez dakitu badaukagun bideo hori badaukagun, ez da? Big Daddy Wilson ikusteko aukerarik badugu. Jumping shout, every hair is on my head. He knows the river when the good book said. Zuzenekoa da, eta hau haundixe izan zen. Zelakoa da bera, nik kuriosidadea daukot. Eskuak oso fina dauko. Esku fina dauko? Haundixak eta oso finak. Berz nagoen espero erantzun hori. Ni bez. Baina eskua muzuzten nien izen zan flipantia. Bai. Ikusten nagoen nire eskudana hor hartuta eta izen zan zoragarri. Esku fina dako. Oso majua esan, tio. Jatorra. Oso jatorra, oso lasaia. Bere urtetxuak ikutxu, Bai, badauko. Bai, badauko. Eta hau etorren gainera, bejarretik etorren. Ez hau indau. Ero, bejarretik etorren, bai. Eguakotxean bejarre. Palentzia Zaragoza, Zaragoza Bejar Arrasate, eta Arrasatetik Akoruñara. Goizeko sortziretan egon nintzen eurekin furgonetan sartzen, ja gagurre esaten eta lan, eta Akoruñara zoia ziren ikande gaberako. Izen zan espetakularra, ze bakarrik 3 zetozen, gitarra, bajo eta bateria, baina arregloko zona daukien, zelan zaukien, emuten zauen zesesnua, asko musiko gehiago zauzuela gauza gainien, bai. Bete txene ben. Bai, eta komentarizuko, adibidez, Aitor Cañibano, Travelisen Brotherseko kidea, tekniko moduen lanien zagoen gurekin, eta berak esan usten, ostras, oindala urte, berak ja ikusitza zaukon Big Daddy Wilson, eta imagina zenbat kontzertu ikusten dauen Aitorrek urtien zean, urtiak ezagoela ikusten nolako kontzertu borobil bat. Eta jentia? Jentia flipota. Plaza bete-betera, eta jentia oso pozik. Egunian zier edo gabe zigarri dozue diferentziare publiko aldaketa, bai, pentsatzen dut batzuk, bueno, eguerdikora eta atzaldekora eta kaberakora diela. Eta gero gongo dira, egunekuak,
aurreixe gongo dienak. Bai, hombre, azkenean Big Daddy Wilson bezalako pertsona dago zuen Amerikatako tikpo bat datorren nien jende gehiago betorten da. Kanpotik igarri dozue? Bai, hori betik egartzen da. Bai. Kanpotik dauen nien pertsona bat, asko jende gehiago dago zu. Hori klaru da. Horregatik da, olako karteletan isa derrigorrezkoa da, ze jende askok izenagaitik joaten da lekutara. Badau jendia torten da girora, eta gero eta gehiago lortzen berdin jakola zein datorren zain ez, giro hortarako, ezaguketan dagoen ez, hau ezaguketan dago, beste ezaguketan dago, Irunetik, Donostitik, Bilbotik, Astizetik, hori badau, baina gero izen handitara jende asko torten da horretara, izen handitara. Eta ja, agurtzerakuan berriz eskua mozutu nian, esan dutzun, laizter arte. Ba, izen superbolitxas, zauen informetan euskera, bera agur esaten eskua bihotin jarrita. Itxen hola, beraz, gozala, bai, oso politxasen zan, gainera, heldu ziren, isa janbarik, zatozien bejarretik, haber posible izango izan zerbait jatia probusonia aurretik, fanzien jaten, zehozer, gero fanzien hotelera, gero hoteletik probasonuia, zaibilizien nahiko movimentu askokin eta lan, gara, guk aldanta gure... Eta herri barruan gainera, politxe esango da, azkenen herri batera datoz. Bai, adibidez, Jazzy Jumpers joten zabien, eta bera gonzan portale hienan, ezagit, 10 minutu, han bere gorro eta bere danan kontzertua entzuten, eta gero, suabe hotelera fanzan. Mondragon hotelera fanzan lasai, eta bai, zitasunez. Ze ondo. Orden, super ondo, herriko plazan izan zan, ondixen, baina horrezan bukatu. Zapatu gaua. Ze, egu bakoitzea moruan, Blue Shade gakoen. Blue Shade, eta Blue Shade, jam sesionak, experimento moduan, hori aurrekoen bekontau gauen, xe musikari, 3 bergarako, 3 arrezateko, danak profesionalak, danak ikasketadunak, danak irakasleak, proiektu askotan ibilitzakoak, eurentzako erronka ondisa zan, olatzek berak aurreko podcastian kontatzen oskuna, baina bera, baina arro eguen, eta arro eguen, bueno, zeuen... Jendiak esusten sinisten talde hori ezaguela zizteten. Hori, jendeak esaten, talde hau, ezaguetan, ez zuk eta zinobez. Eta lehen kontzertua ontxe da, zein bidegauen lehen bat, eta azken nien, familia arazoetatik ezin gauen nien, eta da lehenagoko aldiz, publiko aurrien dauzela, beraz, ez da zuzagutan, hori ezin da izen, eta bilatu, zer bilatzen dozuen esartzen, hau zan, telefonotik tiratu, eta 6 lagunei deitu, eta hau sortu du. Eta gero zaten gauena, alde batetik, eurak enbia bien, euren kontzertua, nik uste dut hori, neurri baten, eurentzako erosuena izango zala. Nazkenin utxuta duzulako formazio ezberdinetan, eta gora ezberdinetan ejoten, baina gero, karo, hori neurri baten euren kontrolpeien egon leikien, baina gero etorrena ez. Ze gero, ez dakitu nor jarri bidan pianuan, edo nor... bidauen zer. Baina hor hasier dago, eta hasier da maestro ceremonias, eta... Bai. Baditxugu irudixak. Bai, dauko, pena bada, austrialekuak ez dagoela jarri behar, zapatu jarriko dalako, niko berxe dalako, baina australien, momentu berxeak bizizien ziren, Francisco Simón bai egon zan joten, Paul San Martín, Itziar Jagüe, australien egon zan Kriston Pantera, bai, eta gero arzeteko gaztetxo batzuk egon ziren, eta, bueno, jarri behar australekua, niko bereziza dalako, oza, zapatukoa parkatu. Vale, zapatuko Blue Shade, anolatz.
hau da momentu bat. Baina esaten gauena, ez? Jam session bakotxa, da, hainbat bizipen, hau da, zapatuko bizipen batzuk, zenbat gehiago egongo zian seguru, dan ez du kontabiez ez da komeni, esango dugu datorren urtean begongo dala, jaialdi eta nik uste blusei eiteko moduan izango dala, ez? Bueno, zaten dut ondo urten dala, ez? Oso ondo urten da, izan da oso ondo urten da. Baina ez komentetako, azkenien zauzen Traveling Brotherseko hori da, zeintzuk hauzen, hori da. Eta zauzen Eneko Gañebano, Aitor Cañebano, Alain Sancho, Noa Besten, eta ni bideo hortatik, ikustia Ebert, Olatz eta Aitor Etxagibel, eureken jotzia gozada bada eta oso posibil da, baina nietat onena da Asierren Orpeia ikustia. Depora nien zabien, astizinen etorten barrura, sabien Asierrek esaten ez. Ez dakizue, ze momentu, ezibidea, ez diela ino, dozen, diela Traveling Brotherseko taldia, Euskadi mailan musika hontan, ez, azkenien urte askotakoak eta proiektu askotakoak dienak, gaur San Fermietan da, adibidez, kontzertua dukiego San Fermietako Destination Audition, kriston, ez, eta bera kontzertu pilaten, euren kontzertu pilaten, eta eurekin joten, eta euretako izan zan, azierendako tala izan zan, gozada, ba. Ikusten da, ez, begiradia daukola. Honena da, noa sartu zanien aterpen, esan usten, Jon sentitzen dut pila bat, baina ez naziko bidera beste. Noak? Bai. Ui, zetorren, eskantauta, ez uste dut. Valentziatik zetorren beste proiektu batetik, Gonzalo Portugalekin egon zan bere proiektuan besten, apaldu zauen, etorri zan ara, momentuko bajoia, ez? Ez dut abestu bier. Ja. ezin dau. Esango neukenik, abestu zauela. Mikrofon hartu zauen, eta esan zauen. Si izan dut ez nazela bior, eta zeitzen dut nik hemen, si izan dut ez nazela bior. Ja, baitu, ezin desu mamantau. Eta publikua zer? Maginau. Ondo, ez da? Txixoka, txaloka, bai. Ederto, laurden gutxi bukatu zen zapatua. Bai. Ola tokatzen dalako. Bai. Vale? Baina ondion beste egun bakeraketan zen. Hori da. Eta gainera, oso momentu politxak eusen hor. Bai, gaina nik normalia esaten dut, nire momenturik txarrenak bukatzen die zapatuko jana bukatzen da nien. Nik ez dut, jana bukatzen da nien, eta poliki hotelero izten da nien, ja izaten da nire momenturik ja izaten da, jazta. Igandiekoa, dibi kontzertu, dana xaiaua, beste giro baten egotekoa, eta holan izen da betik, eta nire buruai, hori zaten da, lasetasunez hotelera, eta... Eta ongoiez kontetan, lehen podcastaren hasieran komentau dugun, zute ezain txiki hori. Eta kontua zan, bi pianista eder, aurrez aurre, bi piano dekola izatz pianoa, ez da? Hori da. Aurrez aurre. Bai. Nia, ze pasau zan, pianuak ezin aieu. Hori da. Pianoak urten ziren Donostitik, eta zetorren furgonetia estropa bizan, eta igandia zan, guruak deitxu eta guruak ezin zaien torten, eta hor, zute handi bat. Zekusten gabe, zira heltzen. Eta hori izan, goizeko, 10:00. Amarrak aldien hasi zan, ez zela etorten, 11:00 lortu gabe nerokin berba itxia, kontzertu ordu batetan zan, hasi ginen, lortzen gaben beste galde batetik deitzen, beste enpresaren bat, ez gaben lortu zebe, zeurak ezin zabien lortzen guru bat lortzia, eta momentu nahiko estuak, ez da? Estuak. Baina ondo bukatu zan. Bai. Azkenean eura lortu zaben grua, edo zui beste piano batzuk, zela bukatu zan? Ez, kamioi bat ekarri zaubien, hoteleraino ekarri zaubien grua, gainien furgonetia, eta furgonetan barruen pianoak. Gruako langile horren aurpegiza ikusteko izango zan, ez? Fanzanien eusenetokira. Topoko zaben panorama hori ez, pixaka gabitz eta hemen bi piano txarrekin. Gainera, eske piano bat, izatz piano bat, edo piano dekola mobirutia, eta zien bi, nigo horratzen dut lehenengoko aldixa, urte batzuk die, ja. Lehenengoko aldixa, ekarri zauena piano bat dekola. Jongin zeitegin plazan, izan zen. Horratzen duzu, eske piano, die gauzak, gero karo, zuzoi esara, eta ikusten duzu bi piano. Eta pentsagatzu como, ez da? Bitxu, bi piano eta bi pianista, hor, tak! Baina horrek atzetik daukon
Nik uste dut norbetxek izango zabena, baina hau ez da usano burutik zelan erun leike horra bi piano, esatx piano handi horreik oso delikaua dienak, Hori da. transportien eta danien, orduan, esan uste nien, ekarri zabela bi, esan hauen, bueno, oindala urte batzuk esan uste ekarri zabela bat, eta arek suposatu zauena, eta orain bi, bueno, baina ez da, Eta hor dago ez, erronka hori betik, gauza gehiago, Bat txeko gehiago, edo bat gehiago, edo bat gehiago, eta ja pentsatzen dozu nien, ez dagoela gehiago, badauko Hori beste da. bat. Eta momentu horretan, Jon, zuk baekitzun, pianoa bidien eusela, baina bide horretan aurrengoa bien edo ez. Kontzertua iragarrita zauen, gainera oso iragarrita zauen. Besteak beste, nik sekulako propagandino, bi piano, aurrez aurre, zaten naben. Eta momentu horretan, zein izaten dutazu zerbait edo, zeiten dozu. Hau da, antolatzaile taldekuek baekixien edo ze askotan, ez da hona izeten. Ze gerota jente gehiago jakin gerota urduritxasuna handitzen da. Eta soluzioa zuri eskatzen dutzu eta zuk ez daukatzen momentu horretan soluzioik. Zelan izen zan hori, zela kudeatu zan hori? Ozeuen? Bueno, Paul eta ni genkilen ezagin biltzen ginen hor deitzen eta bilatzen soluzioak. Bateon bat nire helbuen zauena esagixen, baina sanontien jazta. Zeo zer dauenien esangotuet, eta bestela beste alternatiba bat bilatzen. Azkenien jendia torri bizan, pianoak esakauen auki bier, eta bueno, berze alternatibatan gabiltzen. Eta hor genbilen ja, bilatzen, atzaldeko taldia ja hemen zauen, ez osorik, baina batean batzuk ja hemen zauzen, musikari batzuk be hemen zauzen, bueno, hor nien bilen ja nire buruan, esaten, badakit seko txetan daukete teklau bat, zigor ikusi dut hortik, alain ikusi dut beste kaldetetik, eneko nun ikusi duten, hola, ikusi dut ez dakit nun, hor nien bilen ja nire buruan, pentsetan, aber zelan, igande guardixen, gutxienez, ez esatia ez direldu epuenak, eta ja, alakoitza fanzetxe zego ere etxera. Eza izango berdina, baina esaten, bueno, baina igual aztalderako eltzen badie, igual lehen hau, berandu, ikusiko aldatu igualez, atzeko danak esauzen, baina gutxienez, beste moldaketa batin, bueno, eta eskartuin bida, Paul Salmartin eta Luis Colomán aukizan jarrera, ez? Azkenen ez da erresa, zueltzia jotera, eta pianok ez egotia, eta berrogei minutuko atzerapenakin urte egotia, eta pianoak azkenen momentuen ezin ziren afinau, Claro, gero horrek montain bide eta afina inbidie. Egisa da, normalen urteten dienen afina etorten die, baina, bueno, normalien afina barik, afina etxen dei berriz. Eta, sabien afina barik, esan igertzen, Egisa zan, bidixo ekusiko, eta ez da nigertu, Hori da, heldu zian pianuak, eta aurrera ineuen bada kontzertuak, ontsa bertan ikusiko duguna, hau be une bat da. Egisa da, Juan Tamarizen antza dauko. Bai. Barri txenda bez, eta ez zunien. Ez da barten gaizki, eta... Europetza bien ondo pasauko, momentu horretan, gero ja, bueno, hor... Paul... Paulak informazio gehiago kan, igual.
Bueno, azkenean Paul Gertukoa igual. etxekoa da, badaki ze daukon eletik, bueno. Apur bat, ez? Ardura momentu horrek. Antolatzenekin empatiza behin zauen, ez da? Bai, gainera nik nahi nagoen enpresa bat deitxe, berak erabaki zauen beste enpresa deitzia, egon zan, krisis momentu horrek, ez zaitxek en kasu, eta pasau bindu da jazta, berdin pasoleken beste empresari, kotxe batek estropo egiten di, eta jazta. Hori ez dakitzu. Bai. Danala, momentu politxa bizi, erakutsi hauien, da eurape bizi inauien. Bai. Eta merezi dago, alako bienako ekartzea aurrengo bat ere, zer, ja bi pianokineko irugarneik ez Uy. Ze igual irugarnan bila, ikusilako horpegi sepintzen dozta. Nik ez nauke zer esango, porque... Hiru kartia oso zaila da. Hiru kartia oso zaila da. Oinarte be gauza zailak. Baina ez dago esan ezinezkoa. Ezinezkoa. Erronka bazan, erronka hori lortuta, eta beste gauza bat barri bat erakustitza. Esatia, geixen bat, joan ziren jendeari. Hauek ez dagoen ensaiau, ez die geratu lehenoteko. Honek ondala 6 urte edo 7 Josabien jaia saldizan, eta ez die berriz ikusi, bai, festivaletan, formatu honetan jasaldizan egozien. Baina ondala 6 urte. 7 urte. Pandemia horreko ikutzen. Eta hortik ona, ez da espektakoli ez da berri zein. Osa, ez da goza bat, egon diela ensaietan, ahaztu hortaz. Da dana improvisauta doia. Dana improvisauta doia, abestizak esan zein jobia bien, eta hortik aurrera tira. Beraz, zaila da. Espectakulo politxa. Bai, nivela da, bai. Ikusten da, oso gutxikin leike, eta holan. Bai, eta gero ez da bakarrik zelako abilezia edo abiadura daukien atzamarretan, ez? Zelako irriparra daukien, da bata bestiakin zelako begirada trukaketa dauke. Bai, eta hori da. Usten zan gozatzen zabitziela Europa, eta hori bebe transmite ditzen da. Bai, hori dudabarik. Usten da bigenera, Dudabarik. Bueno, holaxe izen zan, esan degun tragori hartu eta gero, ja hor pentsatzen dut deskantzu ondisa. Hartuko zeuela, baina ondion etzan bukatu, ez? Gero beste talde bat eguen, suposatzen da... Euri alertak, tormentak, granizuak, de repente. Arrazoia. Aemetek esan dau, ataldien, tormentak egon bidiela, arrasaten. De repente, mobila. Egisa da, eta iuntzeko 7etan falta esan bat. Hori da, eta justo jarri nintzen baskaltzen, eta mobila, klink, aemetek esaten dau. Tormentak eta torrumoiak eta zakizer. Baina horretzauen ez erritxeik. Bai, dau zeitea. Bai, ze ez da berdina taupan gaukauen, adibidez, dekauen esten esoa, baina kogu soporta lori. Horren ginen negozietan, barruan sartzek aurrera edo kanpuen itxia, edo hor. Eta hola, ginen, Azkenian? Ez da noxen irabili gauen. Hasi ginen guralde begira, onja dudunez eguzkitzea be, oza, guraldiz be bagakigu, eta imposibilia da oin tormentea gotian, ez da euskal... Txura naukan, Hemen sakon hori, eta, bueno, libra goen. Eta jazta. Eta danak pozik. Bai. Eta txalomero bat, ibai arteri. Gainera, Angry Loversekin, Monika Duran zauen, arrasatekoa izen da, bere kontzertua hemen. Claro, izen zan niko... Bukaera politxa. Claro. Ginda. Hori izan, ideia hori izan, ezkenien, ez? Arrasateko batek iztia festivala. Oso, ondo, gustora? Bai. Torriko da, berriz be. Bai, aurretik betorrita da, usta. Betorritxakue da, bai, honen gainen berbain izen dugu. Bai. Oso, ondo. Holaxe 8. Arrasate blues, baina, bueno, bakarrik onaino. Hori da. Ze, hemen egitarreban beste da falta da, eta hori izango da Eguenian. Eguenian izango da Nuria López García, Mondragon Hotelien izango da, Iluntzeko 7etan izango da, eta, bueno, salduko dozu gure zue... Zein da bera, eta... Bai, normalien bete egiten dut, bluesetik, festivale barruan egiten dut, blueseko eta musika beltzaren, abanika handi bat, eta hor sartu taldiak. Baina bai guztegat normalien, itxia zerbait, ez dakona zer ikusi berik. Vale, hortik urteten dana. Baina zebez. Eta Nuriak ez dago ez da bitxen bakar gitarra joten da. Baina zelan joten dago gitarra. Gitarra jole bat. Gitarra klasiko espainola. Joten dau, musikeren dau, zer dator bakarlari formatuan? Bera bakarrik, gitarra bateaz, ikusiko goin bideotxo bat. Eta Mondragon Hotela. Orduan pianotik gitarrera pasako di, etalian. Bai.
Toki politxa da, ez da? Bai, nik uste bai, nego nintzen Nuria ikusten Donostin eta asko uste jaten. Kanpuan izango da, ez? Bai. Bueno, azken orduko alarma edo alerta edo... Bueno, hori errexen mobiliten da. Hori da. Hori ja zamurro bada. Ja, ben... Pianuak ekarrita gero ya. Hori ya está. Ikusten da, ez? Bere jarrera joterakoan beste oso desberdina da, eta... Vale, bargi entzuliok, ze hau eguenien. Eguenien. Hau da. Hori da. Ja. Beste hantan. Zer ikusirik ez. Claro. Bueno, abisa dozu. Bai. Abisa dozu. Bai. Baina, bada modu poli bat jaialdixan parentesisa ipintzeko. Hau da, izango dana datorrenan apur bat, mundion be, zabale jarriketako, ez da? Bai, eta azkenenik... Eta beste modu baten entzuteko... Eta beste publiko baten dako. Beste publiko baten dako. Azkenen gure bezeroak guztetan jake batui blusa, beste batui jazza, beste bate, eta bueno, beste publiko baten dako bai dau bideratuta. Hori da, hori da. Guztiz desberdina. Eta honekin 8. Jaialdixa ja borobildu egingo da, etorriko diegeixa urtean ziar, 9. etorriko etedan, momentuz izango dugu. Baiet? Zabalik itxiko dugu? Auskalo. Nik baiet izango neuke. Auskalo. Bueno, vale, ikusiko dugu, ingo dugu. Dator urtean beste podcast bat. Esateko ingo dala, ez dala ingo. Baina, segure ingo dugula bat baino gehiago. Plazerra joan betiko moruan, irabazi dozu dudarik deskantzua. Bai, gaurkoz egin dozu ja, aste osokua, zango neuke. Bai, plazerra itziar. Eskerrik asko zuen. Urrengoan be, atik zabaleko egiko ditxozu. Hau izaten dalako, ez da, geure helburua ikusi duguna kontatzia, eta egiten dozun lanari, txalo poli bat, emotia. Eta kamiseta kondion badauz, eta komeni da kamiseta saltzia. Bai, ostegunien egongo gare hor Nurian kontzertuan, eskenengo hori, kontzertu hortan, eskenengo kamisetak saltzen. Zaurrekoen esaten gauen, aurrekontua badauela. Hau da, ez da jaialdi hau ordaintzeko, baizik eta da, etorriko dien, etorri aldien, ekitaldi xakultzaketako. Beste poltsa bat itxeko, ekitaldi gehiago itxeko. Horregatik da garrantzitsua. Eta hori ez azkenien joateko, Gasteizera joatia, Bilbora joatia, eta Arrasate Bluseko kamisetak ikustia, eta hori, interesanti izaten da. Hori da. Honetxek danokin ja, eskerrik asko, plazerra, eta segi musikase gozatzen, eta gozarazten. Vale, ni esker. Hala.